Sergio eta Natalia, bueno, eurek esango da bien nondik datozen, nondik zatozien eskak? Argentinatik. Argentinarrak dira. Sortzez, Euskara ikasten dauz Euskal Herrizen, gero euren barri jasoko dugu, orain markagailoak 0 jarri, eta tarta txiki bat egiten dugulako Berehala Barkos Estiret herri basati, goxo etorri, Bori da, ez dago punturi banatzeko, dugu goxo, ez dago punturi. Rocío, zurekin amaitu dugu, eta orain berriro ere zurekin hasiko gara. Zure zazpi berbak, denbora, tximeleta. Zein? Tximeleta, Txiribiria. armarria, Marroa. zuaitza iparraldean, Zuamua. katilu txikia, Jikara. bukaera errima, Amaikia. balioetxi estimatu iparraldean, Presatu. eta imprimatu, Irarri. Bika, nazi dira nestak eundatzen, nazioetik amoierara, danak asmatuta 1 puntu, hau paneskak!